Zer abertzaletu egin zintuen eta horrek zer esan nahi zuen denbora haretan? Bueno, denbora haretan, lehenengo, ikusi dira, segiro euen ez da, Abadiñon, Durangon eta Euskal Herrian. Nik uste dut, etzala agertzen klandestinidadeko mundua, ez da. 2004an, uste dut izan zala, 2005, baina uste dut 2004ko urrian, irailean urrian egin zen bila izarran, PNV-ren egoitza izan zen, Baionan duen, eta holako ikastaroa horretan egon zan esatu baterako Iñaki Arregi, famatua, Joseba Arregiren anaia, hori idatzi bana asko, eta ami, da beste batzuk, albizuri izate baterako Durangarra, ez da bizidan, gero zorrontzara eskontu zen, usteot. Eta nik usteot aukeratu ginuzela, ni behintzat aukeratu ninduen, zera, nik usteot baek iziela holako mutil ero neska, gehien bat mutil, nolabait iratzarta edo despiertos esango gendukena erderaz. Eta Ajure Gerrak, eta Retolazak, horretarako esan behar da, Retolazaren anaia, Jose Antonio Arrazola parroku eguela. Nun egin ziren horre batzar, Arrazolako abadatxean. Bueno, pentsatu zuten, hau izen daiteke pertsona interesgarri bat guretzat, edo izen zinen norabait ordezkaria izendatu da. Lehen esan dut, geixoriko nintzela, geixo, harin batez, hori hobeto erantzungo lutzu Koldo Altzibarrek. Koldo Altzibar izen zan, eta da, gero jesuita joan zan, ezautuko duzu, behar bada. Eta hori behegon zan, Uriburu batzarrien. Uriburu batzarreko... Durango Uriburu. Ez, Abadiñokoa. Abadiñon, ni buru izen nintzen, ni aukeratu nindutelako, Ez presente nintzelako, ez aukeratu nindutelako. Nik uste Pablo Bizkarrak proposatuko nindutela, ez dakit. Baina gazte gitxi zegoen klandestinaen komprometiute bezatu baterako Arregi, Juan Mari, Jose Mari. Jose Mari Izabaku ero deukena emaztea. Hori albizuri lehen esan duena, zarrotan bizi izana, biziko dana, eta Jesu Mari Agirre, Portikokoa, Luis Gorroño Berrizkoa, eta ez asko, gehiago. Zera, Arteaga Maiariko alkate izen zanen anaia, esate baterako. Asko gehiago barik. Danak ibili zineten, sasoida horretan beraz, ikusi bida, Eusko Gaztedi, eta nik zuzenien enaben, militau Eusko Gaztedi, bai, Eusko Gaztediko inguruen ibilen nintzen, eta gehiago alderdiko zerien. De repente samar, zera papelak hartzie
bialtzen, zerak, Bizkaiburu batzarretik papelik